Euskal Herriko emakume pelotaririk onenak, bikainenak. Gurera datoz, Maider, Maite, Eneritz eta Leire! Denekin musuka eta ezker hasiko txokalabana, Gabon eskak, ongi etorri gure kantara, eseri bazai gurekin, jebale. Gabon laukote. Zuek zarete, laboral emakume Master Cup Lauterdiko txapelketako, izen luzea dauka txapelketak. Ordena ez horrela, da, emakume, ez, nola da? Laboral, emakume, Master Cup Lauterdiko txapelketako finalistak. Zuek bai, zuek hori hauzen aizeate eta zuek jan. Bea nola txalan eta jun behar donda, ja, etzin finala daukazue, venga, jan, oain beste biekarriko zu. Nahi ez baduzu ez jan ez da zer pasatzen, guk ere zu. Aizu zurek esan doa? Jan, hori da. Neskaak, zuek jokatuko dituzue, karo, Lauterdian, buruz buru jokatzen da, eta bi final. Bai. Azkoitiarrak Azpeitiarraren kontra. Opa! Hori nola daramazuen neskak. Ondo. Jarriko gara, hori da, pixkat, etxean eta garbi eduki izaten, nortzuk hariko diren, nortzuen kontra. Bai? Maite eta Eneritz zuek hariko zarete elkarren kontra. Azpeiti eta Azkoiti. Hor, askotan esaten da, jo, pikea, elkarrekin... Barkatu, bakit tartean sartzen nien naizela, baina jana importantea da. Ez ez nahi. Baina, hau da, bai da, tomatik ez dauke, kasi gatzik ez dauke, ligero-ligeroa da. Denak arroia da, ba? Ez neska, hola. Edo, aguanta askoetan. Zerbait galetu nahi dezu zurine? Bai, zeinek esaten du ogixe eta zenek ogile. Ogia. Ogixe, ogile, eta zuek? Nik ogia. Ogia, eta zuk? Ogixe. Ogixe, bale, jazta. Hau argituta, listo. Nire galdera guztik ez dira en plan sexualak eta hola, ze uste dezue? Batzutan galdete ditut galdera, pixkat profundizio. Hori da, erabat pelotarekin zer ikusi da. Bale, nik ere bai? Bueno, Azuek. okurritzen bazaizu zerbait? Ni hemen egongo naiz, eozin gauza. Aipatu dugulen eta akaso etxean... Bai, aipatu dugulen eta akaso etxean batematere harrituko zen ez da, Lauterdian, nola finalean, lau laguneta harrituko diren. Hombre, harritu barra dago, bi final direla. Bi final, zehantza, bi maila ere bereizita badauzkazue. Bai, azkenen dago eliteko maila, eta lehenengo mailak. Azkenen da lehenengo eta bigarren maila bezala. Nola bain mailak iteko modua da, ze azkenen denak ez deu berdin jolasten, orduan, euskat, lehiak eta politiago egiteko eta nivelatu zegoa. Barekatuago egiteko, ez da? Etzi izango dira, final horiek? Pentsatzen dut ja etxeko lan guztiak eta ondo eginda izango dituzuela. Maider, zuen artean, Anoeta Etxebarri ze gertatuko den aurre ikusteri badaukazu edo ze iruditzen zaizu edo kontrarioa nola ikusten duzu edo? Gaztea azkarra, indartsua, dani xaharra, esperientzi duna. Bueno, hori ere aldeko. Eta psikologikoki hain naiz, baina utzate jai daukatela. Jai, psikologikoki jai neaz. Neskak, zuek dakizuek baino beto eta nola dago gaur egun emakumeen pelota? Hombre... Pelota mundua esan edut, klaro. Nik urte asko pasaitu batez ere palan jolasten. Palaz, ez da? Eskuz hasi nintzen, baina gero pala pasan nintzen, ze eskuz nire garaien, ego ginean sueltok, baina ez zeon txapelketaik. Eta bueno, azken urtetan bai ondia, iniziatiba ezberdinak, Gipuzkoako federazion, da beste federazioetan de bai, emakumek hasteko, eta haidia pixkanaka, nahi baino polikigo. Beti ere, tamalez bigarren plano batean edo egotea tokatu zaizuelako ez da? Hala ere zuek nola bizituzue pelotarekiko harreman hori? Ze galdera egin dudan ez da? Filosofiko xamarra. Edo nola zarsi zineten pelotan jokatzen edo? Txikiteti, ni neguentzen txikitetien ibili nintzen, gero 15 urteko geldialdi bat auki dut, eta bain berriz. Eta zuen arteko giroa, pike puntu bat ere izango da, ez da? Pike sanue. Pike sanue. Hori, Imanol, zuk ere zautu duzu, ze, klaro, zentzu hortan pelotariena bada gainerako kirolariekin eta konparatuta mundu desberdina. Ze futbolean eta horrelako taldekako kiroletan eta talde bat alde batetik joaten da eta beste talde bat beste aldetik. Baina pelotan adibidez, bi finalistek elkarrekin jartzen dituzte aldageletan takoak, elkarrekin egoten dira partida jokatu horretik aldagela berean, ez da? Zentzu horretan bada pelota izan? Bai, zentzu horretatik pelotan ikustu desberdine dela beste kirol guztiek azkonparaute. Honek ere bai, suposatzen dut aldagela bardinean aldatzen direla, takoak ipintzen hainbeste ordu pasatzen dozuz kontrarioagaz berroaz eta, binaka bada kontrarioa eta laguna, harreman desberdin da sortzen da, naiz eta arerioak izin harreman desberdin da sortzen da, hori argi dago. Bi egun falta zaie, Imanol, finala jokatzeko, bakoitzak bere finala horrelakotan ez dakit aholkuak eta estimatzen dira. Zuk txapela bat badaukazu? Bai, bigarren mailakoa, baina aholku bakoitzak gertatzen dena da, bakoitza bere izaera desberdin daukala, eta nik ezagutu izan dodaz hainbeste txapeldun eta
eta finala jokatzerako garaian eta bakoitzak bere ohitura dauzka. Batzuk mendira eskapatzen dira, beste batzuk lagunekin geratzen dire kartetan jokatzen, beste batzuk oso zaila da. Nik uste bakoitza bere puntua bilatu behar dauela, ez dakit oso urduri dauzen edo ez, suposatzen dut ez, azkenean, ezagutzen dute media, final bat jokatzea, telebistatik ere bai, dana da presiño punto bat, baina, eta gie da, gero neskan pelota kontu hau nahiko berria da, eta, suposatzen dut historiarako hauek eratuko zaizkigula, ez? Hasierako lehenengo pausoak eta telebistan eta dana, hauek enmondakoak izango dire, eta horrek bai, hor motivazio puntu bat ere topa bat dauri. Belaunaldi berrik dagokienez, zezu Imanol, pilota irakasten ere aritzen zara, gaztetxoen artean eta neskarik badaukazu? Ikasten? Aurten palan sartu jakuz neska batzuk jolasten, jokatu normalean partiduik eta momentuz ez da hori jokatzen, baina egizan gure inguruan behintzat ez dago ohitura askorik. Suposatzen dut, azkenean gertatzen dena da, oain medioatan eta urtetzen den bitartean, eta urtetzen den inean, eta telebista, eta... Bago dela pixkanaka, ez da? Bai, horri da bultzada moten dauzena edozein kiroleri, hori argi da. 5 kirolari ditugu gaur gure kaxan, bat gizonezkoa, beste 4 emakumezkoak. Gu atera gara kalera eta jendeari horixe galetu diogu. Nola ikusten duzue gizonezkoen eta emakumezkoen kirola? Zenbat dakizuzuk pilotari buruz? Bueno, ikusten dut, kastero. Gutxi, ez dut ikusten pelota asko. Pixka, zenbat, bien, ondo, regular. Ikusten dut zeren zenarra gustatzen zaio pelota. Pelota ja neska, baldun, Andre gaia, eskonduta gumiak, hoi ez dakit. Baina pelota zaila naiz. Eta zure ustez ze garrantzi du pilotak Euskal Herrian? Asko, handia. Hombre, hemengo deportia da, betikoa. Asko ikusten da, telebizio asko baten du. Harri jadotzea bezala eskola ja ez da bai guria da, ez dakit. Bai, eskuakin, zestakin, palakin. Zein da zuen pilotaririk gogokoena? Azkenoko jaun dena, Riojano, nola izena dune, Titin. Hora izola, omen bizi da ondarbin. Nengoa bai gehiago, guain, pues eso, Aimar. Oain, altuna. Nei gustatzen zaien gehiago irabazizuna, altuna. Eta bestia oso majua da, bizkaitarra da, baina oso majua da ere. Ba, geozaldea, irujota Titin da bar, pero nahi gustokoa hola izola. Emakume pilotaririk ezagutzen duzu? Ez. Hori bai ez. Izenik eta ez. Badakidete badaudela hor, baina emakume pelotari buruz gutxi. Tatika pixkat ikusi dut, baina ez dakit izenak, ez dakit. Arraune kontu zengo nizuke, baina pelotan ez emakumiak, bai. Nahiko genuke, gustatuko litzaiguke guri behintzat gaurtik aurrera hori aldatzea, eta bakarremate behintzat hemendik aurrera esatea, bainik ezagutzen dut, emakume laboral, emakume Master Cup, lauterdiko txapelketako 4 finalistak, ezta? Ondo legoke, zuek etorri zaren honetan aprobetxatuz, hombre, mezuren bat helaraztea. Neska gaztei eta orain pilota munduan lehen urratsak eman aldituzten horiei, ze esango zeniekete? Hombre, nik esango nieke kirol bezala oso polita dela. Eta ez da hain kirol gogorra, esan nahi dut, hauek adidez maite bai futbolaria izan dela, ez? Eta ni lehen galdetzen nion. Eta zuzen bat entrenatzen zenun lehen. Eta zo, azten irutan o gehiago. Nik ez dut inoiz azten irutan entrenatu frontoien, esan nahi dut. Gaztetan bai sartzen, egunero ebiltzetzea, baina joku bezala. Hori da. Eta gero ja hundigoa zean, mundial bat balima dator, bai itezu, bi edo 3 entrenamentu, baina mundial bat balima dator. Bestela, da kirol bat ez dela hain zaila, hombre, dena bezala, ez? Ikasi egin behar da? Ikasi egin behar da, baina gero divertigarria da, eta... Eta gero materiale bai aldatu indala, nik uste dut, gure garaiak, gure garaiak, ni txikien nintzeneko garaia harretan, esan nahi pelota gozuarik eta esan egoten, eta nik uste dut materiala aldatu indala, onerako aldatu dela, eta badaukala bakoitzak bere materiala topatzea, ez? Ez dira neska bakarrik, mutilako bai, nik uste dut horrek pelota daukan akatzetako bat da materiala umeetan, gogorregia edo dela. Bai, mutikoetan oso trebeak ez dienak, heltzen da momentu bat oso gatza dela, oso zaila dela pelotan jarraitza jokatzen. Eta gaur egun materiala, pelota gozuakin eta badago, nik uste dut hor badagoela... Aukera gehiago. Bai, aukera gehiago. Ez dagoela aitzakiarik, hemendik aurrera pelotan ez aritzeko. Dena pelotatan
denak pelotan hasi behar dutela guain ikaste. Hori da, nahi dutenak, behintzat. Beira ze irakaslea daukaten, ni kasi torpea naizelako eta esku mierda hauekin ezingo nukelako. Guri hemen materiala jarri dute, eta eskurik ez dugu behar gainera. Nik golasla proposatu nahi dizuet. Ekarri ditut egurrezko raketak eta... Palak dira. Egurrezko raketa, palak. Zer doa, egurrezko raketa bat. Eta jolas bat, bida nola beziten. Palak eta pelotak, ni zaldi bitarra. Ez du emate. Ez du emate, motxa pixka nahi zaldi bitarra izateko. Jolas bat proposatu nahi dizuet. Neskak, mutilak eta aurkezleak, bale? Habe jarri zutik hemen negar. Non jarriko gara? Hemen, hilaran. Hemen, hilara? Hola, hilara. Luze bat ingo dugu. Hemen, pelotatan. Hola, hilara, zuzen bat. Jarri hemen. Gusa ez nola esaten dezuen zuek hemen hilara, nola jakingo zazen dute bezala. Zuen esan diguzuta hilara bat egin da, hilara bat. Oain emarre dezue, hartu denak pala, eskubiko eskuakin, denak eskubia zeate? Bai, bale. Eta hasi behar dezue boteak ematen pelotakin pala gainean. Bat, bi eta hiru. Oain, ikutu zuen ondokoari belarria. No, ondokoari. Pelota eroitzen bale bat zaizue. Pelota eroitzen bale bat zaizue, eseri berzeate sofan, bale? Bale. Baina hemenik aurrera, bai. Venga, oain, jarri berzate, denok eskubiko oinaren gainean. Bat, bi eta hiru. Eta belarria eutzi bai? Belarria soltatu daikezue, bai. Belarria soltau edo bai? Soltau. Bale. Bale, oain, ikurtu barrio zuet denak ondokoari sorbalda. Eta orain ipurdia, venga, segida bat eta hiru. Ze ondo. Denbora guztien. Zeni eroizai jo. Denbora guztien, Nerviosa garrizia, venga, eseri, ez da ez pasatzen. Venga, orain, bat, bi eta hiru, eta salto kasi bertzeate. Bat, bi eta hiru. Venga, ora jo, usten una baina hobezeate. Orain, bat, bi eta hiru, eta eskua buru gainean, norbaren buru gainean. Vale, orain, bat eta hiru, eta chiquito de la calzada nahi marrezue. Pecador, ¿has visto lo que ha hecho? Baten hori da. Nik uste behai propio eroizaiola, esan ez duzela. Ni ridikulo puta gozetin behar, banoa. Bai, ja esango nuke. Bat, bi eta hiru, begiak itxita. Bat, bi eta hiru, begiak itxita. Hanka aldatzea, ez? Bai, hanka aldatzea.